Euskal Herria Bilduk Barcin Andereari eta Urkullu Jaunari gaurkoan abiadura handiko trenaren inguruan mezu bat helarazi nahi dio. Ikusita proiektu horren zentzugabekeria, non daukagun azpiegitura erraldoi bat, izugarrizko diru kopuru handiak bere baitan biltzen dituena, uste dugu garaia dela azpiegitura erraldoi horren lanak eten, eta aldi berean gizarte eragile, instituzio eta alderdi politiko guztien artean hausnarketa zabal bat zabaltzea azpiegitura horren nondik norakoaz. Era berean, ikusita gaur egun bizi dugun errealitate ekonomiko eta sozial larria, non etengabeko murrizketak ematen diren, bai hezkuntzan, babes sozialean edo osasungintzan bertan, eta era berean hainbat eta hainbat familia inoizko kopururik handiena langabezian eta inolako diru sarrerarik gabe aurkitzen denean, uste dugu AHT-era bideratzen den diru kopuru hori oinarrizko zerbitzuetan eta oinarrizko beharrizanetan inbertitu behar dela. Beraz, gure deia Urkulluri eta Barcin Andereari zentzu horretan bideratu nahi dugu. AHT-ren dirua gastu sozialentzat. AHT-ren dirua gastu sozialentzat.